Baloiaren atzetik doaz hogeita bi Jokaldi bikainak da hamaika bai Futbolaren munduan kontu zarugari Ez gara jalda ezagun bertain jokalari Zoropila, zoropila Ostiko talokazpilaz Arratsaldeon ikusentzuleok, arratsaldeon Jose Mari. Dagoeneko iritsi da laugarren saioa, gaurkoan urriak 29, zer moduz gaude? Arratsaldeon, Josu, ondo, betiko martxan, beste liga jardunaldi bat pasa ostean, orain ere errege kopako partidoetan pixkat murgildurik, baina ondo, beste asteburu bat, gure kontuetaz hitz egiteko gogoarekin beti futbolari lotuta, noski. Primeran, gaur hasi aurretik ondo arituzu ni efemeride txiki batekin hasiko naiz. Gaur urriak 29. Urte askotan izan da urriak 29 eguna, esango nuke urte guztietan, ez, eman dela egun hau. Baina, 1929an, bereziki larria izan zen egun hau, badakizu ez, 1929ko crack famatu horretan, New Yorkeko Bai, poltsan goitik bera etorri ziren akzioak eta abar, eta gira da lehenik eta behin astearte beltz bat eman zela, hori urriaren 28 eman zen, baina ondoren urriaren 29arekin, kasu honetan esango nuke asteazkena izan zela, asteazken beltza eman zen. Eta gainera, orain ere laizter, gau beltza ere iritsiko da. Beraz, batzuek Halloween diotena, guretzako gau beltza da, eta ez dakit honi omenaldi txiki bat egin nahian edo, baina azken ligako asteburuan ere Euskal taldeentzat jardunaldi nahiko beltza izan zen, maitza nahiko kaskarrak orokorrean. bai, hala izan zen. Liga hasiera honetan arraroa izan arren, realak lortu zuen bakarrik garaipena, eta egia esan etzen bat ere jardunaldi ona izan. Orain hitz egingo dugu honi buruz, baina Osasunak espero gabeko porrota, Atletikek beste inbeste, Alabesek ere azken momentuan, eta bigarren mailan ere gauzak ez ziren behar bezala joan. Halaxe da. Nahi baduzu gaurkoan pixka bat labur-labur errepasatuko ditugu izandako emaitzak. Lehen mailatik hasiko gara, eta hasteko larun batean Atletik huts, Getafe bat. Aipatu genuen Osasunaren aurka jokatu zuenean, Getafe beti dela aurkari zaila, eta kasu honetan Sabarren hutseta bat aurreratu zen arren, ondoren Osasunak partiduari buelta emateko aukera izan zuela. Atletikek aldiz ezin izan zuen, nik enuen partida oso osorik ikusi, azkeneko ordu berdi ingurua ikusi nuen, baina Atletik ezinean ikusi nuen, Getafe oso eroso, eta Luis Milla eta Mayoral bezalako jokalariekin oso gustora ikusi nuen Bordalasen taldea, eta Atletik esango nuke, Europan eta bereziki aurten txapeldunen ligan jokatzen ari den honetan, nabaritu zuela, ez? Erritmo falta hori eta jokalariak nekea bazutela eta etzen bat ere ondo ibili kasu honetan Valverderen taldea. Bai, aurreko astean saioa grabatu genuean Atletiki jokatzen ari zen, Karabajen kontra, galtzen hasi zen, azkenean partiari buelta ematea lortu zuen, baina teorian txapeldunen ligan daukan partido erresinentako bat izan zitekena, kostata atera zuen horrera, eta asteburuan, Getafe indartxo baten kontra, Getafe deseroso bat, jokatzen uzten ez dizun Getafe baten kontra, ez zuen partidua ona egitea lortu, lesioak direla eta, joko aldetik ere eskaxago, nekea ere ziur motiboa izango dela, baina aleti ez da bilfin, eta Getafe okerrez banago, bost urte jarraian Samamesen Getaferi irabazi gabe, hori ere
datu interesgarria da, eta Atleti, ba, orain momentu zaian dago, eta larun batean Euskal Derbia, Realaren kontra, Reala oso gaizki omen dagoen Real baten aurka, baina Realak irabazten badu, anoetan, zaitera ere egundako erokeria iruditzen, ba, Atletiken gandik 2 puntero bakarrik jarriko da, beraz, Atleti ez dago hain ondo, eta denboraldia, ba, luzea izango den itxurarekin. Halaxe da, Reala aipatu duzula, ni hemen hasi naiz jardunaldiko errepasoa larun bateko partiduekin egiten, baina Realak ostiralean jokatu zuen, lehenago jokatu zuen, aipatu genuen akaso irabazi ezean Sergio Franciscoren azken partida izan zitekeela, baina partida oso pragmatiko bat jokatuta, inolako eh, beste munduko jokorik egin gabe, bi eta bat gailendu zen Sevillaren aurka, merezi, ez dakit, merezi zuen puntu horiek lortzea, baina ikaragarri garrantzitsua Realarentzat, beko eta jitxira postuetatik irtetea, eta beste behin, Oyarzabal. Bai, bai, partida etzen munduko partida politena izan ikusle gorentzat, partida ez oso nabien aldetikan, Sevilla nahiko, demoraldi nahiko ondo hasi duen Sevilla baten kontra, baina baita ere modu irregularrean, baina Sevilla fisiko bat, talde veteranoa, baina Reala azkar jarritzen aurretik, nahiz eta Sevillak berehala berdindu zuen, berriro ere utxu eta aprobetxatuz Oyarzabalek bigarren egin zuen, eta hori lortu zuen Realak aurretik jartzea bi aldiz, aurten lortzen ere ari ez den zerbait, eta azkenean ba, gutxiago edo gehiago sufrituta, baina partida aurrera atera zuen, urrezko 3 puntu, eta Oyarzabal izan zen, bai, beti hor dago, Realako amarra, kapitaina, jokari erabakigarria, hobeto okerrago da, baina beti hor dago, zenbaki okor daude, eta nik uste ezin dela ez baian jarri bere konpromisoa eta berak daukan maila Realarekin. Halaxe da, atzo bertan jokatu zuen Kopa Realak, baina pixka bat aurrerago errepasatuko dugu errege kopako jardunaldia. Gola aipatu duzu eta esango nuke ligako lehen jardunaldi hauetan euskal taldeei falta zaiena besteak beste gola dela. Bai Atletikek, Alabasek edota Osasunak bederatzi gol egin dituzte 10 partidutan, eta sinestezina dirudina arren, Reala da gol gehien egin duen euskal taldea, 10 golekin. Eta pixka bat golaren gai hori aprobetxatuta, goazen igandean Sadarren jaso zena aipatzera, kasu honetan Osasuna 2, Celta 3, Budimirrek 2 gol egin zituen, hirugarrena gertu eduki zuen penalti puntutik, baina kasu honetan Langara bidali zuen baloia. Budimirren zenbakiak ikaragarriak dira Osasunan, baina kasu honetan igandean jokaturiko partidan etzen nahikoa izan, eta niri pertsonalki Osasuna deixente gustatu zitzaidan arren, Zeltak esango nuke ez zuela gauza handirik egin, baina trantsizio jokaldi horietan min handia egiteko gai izan zen, eta azkenean Osasunak 2, Zeltak 3. Bai, batez ere lehenengo zati oso ona egin zuen Osasunak, Budimirrek 2 gol egin zituen, galtzen hasi ostean, buelta eman zion partidari, lehenengoa penaltiz, gero bigarren zatian utxe egin zuen beste bat. Lehenengo astean irakurren datu bat, aurreko urtean Vicente Morenorekin Osasuna ligan baloi gehien edo gehienetakoa erdiratzen zituen taldea zela, eta urten asko zere gutxiago erdiratzen duela lehen urten baino, eta Budimir bezalako horrelari baten zatorri ere ba, albiste txarra da, baina hala ere hor dago jokalari korroziarra, veterano 30 urte dituen ezkero, baina Osasunarentzat sekulako sekulako altxorra da. Gero egia da, ba, bigarren zatian, binakoaren ostean Jude Glaek kriston gola egin zuela, aukera uki zuen 3 eta 2 eta partida ia erabakitzeko, utxe egin zuen panenkaz botatako penalti batean, eta gero Zeltak ba, hor dauka, Jago Aspas, 38 urteko jokalari bat, azken 10 minutuetan atera zen, baloi bat jaso zuen zele erdian, sekulako pasea sartu zion Pablo Durani, hori dauka horrela jokari batek, agian ez dago ja hainbeste minutu jokatzeko, baina baloi hartzen duen beti arrisko dago, sekulako pasea egin zuen, eta Pablo Duranek ez zuen barkatu, eta azkenean, ba, inork ez zuenen espero, ba, Osasunak galdu egin zuen, eta ba, ere ez da urte hasiera honena Osasunarentzat, Zeltak hor berdindu du puntuetan, Reala puntu batera dago, beraz, hortxe
Ba, 6-7 talde badaude sailkapenaren bekaldean, eta oraindikan, liga hasiera besterik ez da, 10 jardunaldi jokatu dira, baina oraindikan ikusten da goiko hiruzpalau talde kenduta denak puntu gutxietan daudela eta inor ez dagoela bereziki dira egiten. Gaur ikusi dut datu bat eta oso deigarria iruditu zait. Lehen zatia eta bigarren zatia desberditzen baditugu. Lehen zatian lorturiko emaitzekin, Osasuna laugarrena litzateke kasu honetan sailkapenean, baina aldiz, bigarren zatiko emaitzak soilik kontuan hartzen baditugu, 17. postuan dago, ez? Beraz, honek ere nahiko ondo islatzen du, nola Osasuna oso ondo hasten den normalean partidetan, eta lehen zatian nola nagusitzen den, baina bigarren zatian emaitza hori mantentzea eta emaitza hori areagotzea kosten zaio eta hor puntuak galtzen ari da, ez? Elixiren taldea. Puntuak ere azken momentuan galdu zituen taldea, Alabes izan zen igandean, Vallecasen, esan genuen, Rayo Vallecanok Suedian zuela Europako partida, okerrez banago azken minutuan 2-2 behar bindu zuen Suedian jaken taldearen aurka, eta Alavesen aurka aldiz, azken minutuan Alemaok sartutako gol bati esker, 3 puntuak Vallecasen geratu ziren eta babazorroak esku hutsik etxera. Bai, kasualidadea Celta eta Rayo izan ziren ostegunean bi Europako partidok izuten bi talde, eta biek garaipena lortu zuten, Alaves eta Osasunaren kontra. Eta hori izan zen, Alavesek jarraitzen du izaten lehenengo mailan gol gutxien jaso dituen taldea, 9, Rayo sartutagoarekin. Egia da oso partido parekatu izan zen, Patxekok lesioak zuen, bere atezainarekin eukiketako talka baten ostean, abendurako badirudi itzuliko dela, beraz, ealik eta azkarren rekuperatzen den, ondo jokatzen ari baitzen Alabesentzat, eta azken Alabesek nik uste aukerekin ikusi zela, partidoaren bila joan zen, eukizituen bizpahiru aukera, ez zituenak asmatu, eta bukaeran despiste baten, atzekaldeko despiste baten ostean, erdirak eta jarri zuen Pep Txabarriak ezkerraldetik, eta Alabeseko lateral ezkerra Jusik sekulako despiste auki zuen, eta Alemago bakarrik sartu zen arean, eta buruz ez zuen barkatu, eta azkenean bat eta huts, eta hor puntu bat izan behar zenarekin, azkenean inozo horpegirekin txerazoaz, eta porrota. Bai, horrelakoak ere gertatzen dira, beti da garrantzitsua ligan puntuak handik edo hemendik lortu balizatea, are gehiago etxetik kanpo, baina azken minutuan sartutako gol baten ondorioz, Gasteizerako itzulera hori, bidaia itzulera hori, seguru ez zela oso gozoa izan. Goazen labur-labur bigarren mailako emaitzak errepasatzera, larun batean kasu honetan Eibar eta Leganesen arteko partida izan genuelako Ipuruan, huts eta huts. Eibar ez da bilfin, badakigu, azken jardunaldietan ez dagoela ondo Beñat San Joseren taldea. Azken 5 partidetan esaterako 3 puntu soilik lortu ditu, eta dagoeneko goiko postu horiek urrun geratzen zaizkio, eta ez dakit ikusi duzu, baina aste honetan bertan Eibarrek azken urtean izandako zenbaki ekonomikoak argitaratu ditu. Eta badirudi taldea azkeneko urteetan galera ekonomikoetan dagoela, egia da kirol instalazio berriak egin dituztela momentu honetan, baina argi dago lehen mailan zituzten batez ere telebistako diru sarrerak orain askoz ere gutxiago direla bigarren mailan, eta horren ondorioz ere oso desberdina dela lehen mailan edo eta bigarren mailan egotea. Beraz, naiz eta hasiera batean helburu nagusia lehen mailara itzultzea den, errealitatea da Eibar hortxe da bilela sailkapenaren erdialdean, eta taldea ez da bilela fin azkeneko jardunaldietan. Bai, hori izan da ere, azkenan lehenengo mailatik jaisten zeranean, borda daukazu inertzia hori, eta, botere ekonomiko txiki hori behintzat, zure jokari batzuk mantentzeko, bigarren mailan borrokatzeko, eta lehenengo mailara bueltatzeko, normalean jetxi berriak direnak izaten dira favorito nagusiak bueltatzeko, Eibarrek aukera aukuk zituen lehenengo bi urtetan, lehenengoan batez ere egina zeukan, ez zuen asmatu azken jardunaldian, eta playoffetara hori zen, eta playoffetan galdu egin du igotzeko aukera 2 urteetan. Gero ja Oso orduan. gogorra hori,
Bai, Bai, oso gorra, ez zuen asmatu ez Garitan hau eta ez Joseba Etxeberriak, okerra ez banago, bigarren urtean, bai, ez zen hori. gogoratzen orain zein izan Mm. zen, eta hor azkenan gero ja, ba, hori, galtzen ari zera, lehenengo maila daukazun, dituzun sari horiek eta galtzen juten zera, taldea ere ahultzen dijoa, lehen urtean ja taldea ahulagoa zen, eta sufritu gabe, baina denboraldia eselkapen erdian pasa zuen, goiko posteotik urrun, eta azte buruntako partida hori izaten genuena. Galtzen, etxean ez da asmatzen ari, etxean asmatzen hasi zen, baina etxeko azken hiru partidoak berdindu ditu. Eta banaka edo hirunaka puntuak batzea ez da berdin argi dago. Eta egia da Leganesen kontazukan, Leganes jetxi berri taldea da, talde sendoa, hase printzip, denboraldia. Orduan hori da, Ibarrek hobetu behar duen asignatura ez, batez ere, bueno, erregulartasun hori bilatu, etxean berriro hasi konfiantza batzen eta partiok pilatzen, eta kanpoan ba, asmatzen hasi beharko du, bestela azkenean bera begiratu beharko du, gora baino gehiago. Eta datorren asteburuan Almeriaren kontra jokatzen du, Almeria bigarren mailako talde sendunetakoa dela, eta oraintxe bolada oso onean dago, eta hirugarren postuan dago. Eta errepasoa amaitzeko, Sanzeren partida geratzen zaigu, kasu honetan ere larun batean jokatu zuen Burgosen aurka. Bazirudien azken minutuak iristen ari zirenean, Sanzek etxetik kanpo bere lehen puntua lortu zezakeela, oraindik ez baitu punturik lortu 5 partidutan. Baina, 84. minutuan izandako penalti baten ondorioz, Burgosek gola egitea lortu zuen eta bat eta huts amaitu zen partida. Esango nuke Burgosek merezi zuela garaipena edo eta egin zituela merituak hori lortu ahal izateko, baina hemen pena besten behin Sansek etxedik kanpo ezin duela nolabait punturik lortu, edo behintzat ez duela oraingoz lortu, eta naiz eta anoetan oso lan ona egiten ari den, etxetik kanpo horrela jarraitu ez gero, gauzak oso zailak izango dira. Bai, aurreko astean komentatzen genuen ez, pixkat zanse, talde gazte izanik ere talde inusente izan daitekeela. Nik uste bere etxetik kanpo egin duen partidarik oberenetakoa izango zen, borrokatu zuen, mantendu zuen emaitza, baina azkenean, 85. minutuan partidaran, ja, ondarrean, penalti inozo bat egin zuen Sansek, eta horrela galtzen dira puntuak. Egia sotegi gauza berria probatu zituen, lehen aldiz jarri zituen batera Luken Beitia, Peru Rodríguez eta Kita Japoniarra, itzuli dela 20 urte azpiko mundialetik, Marizkurrena jarri zuen karrerarekin, no? Gutxitan jarri dituela batera, probatu zuten gauzak, baina, bueno, egia da bajak eta bat dituela Sansek, baina hori, etxetik kanpo beste porrot bat, ez du asmatzen etxetik kanpo, eta jarraitu beharko du borrokan argi dago denboraldi hasieran ere bigarren B mailara edo lehenengo ref mailara gaur egun jesteko favorito nagusitako dela, baina bueno, hor dago taldea. Borrokan zai eukiko du argi dago eta asteburunetan gainera liderren etxera joan beharko du berriro ere kanpoan Santanderrera oso ondo da bien Santanderreko Racing baten kontra. Honekin itxiko dugu ligako errepasoa. Aipatu dugu aste honetan kopa dugula, errege kopa, dagoeneko jokatu dira partida batzuk, baina asteburuan Frantziako kopa ere jokatu zen eta bertan badu euskal talde bat. Abiron Baionek jokatu zuen larun batean, Bordeleko Saint-Jean taldearen aurka, eta kopan horrelako emaitzak ere ematen dira, eta Baionako taldeak huts eta 14 irabazi zuen. Beraz, ez Ostra, zuen, ez zuen partida oso gogorra izan Bordelen, eta hurrengo fasera edo hurrengo kanporaketara pasatzeko aukera izan du. Baina, aprobetxatuz pixka bat Frantziako kopa, gustatuko litzaiake hitz egitea Frantziako kopan ere parte hartzen duten lurralde bitxi batzuen inguruan. Kasu honetan badakigu, eta Portugaldarrekin pasatzen zen moduan, Frantziarrak ez dira inoiz kolonialistak izan, asko gustatzen zaie haien lurraldea, baina gutxi atera dira, ez? Frantziatik beste lurralde batzuetara, eta, bueno, kasualitatez, beste lurralde batzuetan, jokatzen da Frantziako kopa. Esaterako Reunion uhartean, okerrez banago Kaledonia berrian ere jokatu izan da, edo eta oraindik ere jokatzen da, eta beste lurralde polit batean ere jokatzen da. Jose Mari gaur
egun, WhatsApp bidez esaterako ikurrina bat bidali nahi baduzu, ez dakit bakizun zein den irtenbiderik ohikoena. Bai, badakit hor Kanada inguruan badagoela isla San Pierre eta Mikelon, edo San Pierre eta Mikeloia, euskeraz izango den bezala. Bere banderak ezkerreko aldean hiru bandera txiki ditu, eta bat ikurrina da, baina ez dakit oso ondo arrazoia, beraz, zuk azalduko didazulakoan, ba. Halaxe da, pixka bat Frantziako kopa aprobetxatuz, gaur aipatu nahi nuena da, San Pierre eta Mikelon uharteetan kokatzen diren taldeek ere, jokatzen dutela Frantziako kopa, eta oro har lehen kanporaketan jokatzen dute beti ere, baina ez dakienak, San Pierre eta Mikelon uharte hauek non dauden lehenik eta behin mapan kokatu beharko genuke, eta Kanadako eta Ternua eta Terranova lurralde horitatik oso oso gertu kokatzen diren bi uharte oso txiki dira, ez? Hasteko, izena nondik dator? Hemen ere, Portugaldarrak lehenago iritsi ziren, 1500 inguruan iritsi ziren, eta gaur egun San Pierre eta Mikelon izena duten arren, haiek 11.000 Virgina izena ipini zieten uhartei, baina ondoren Frantziarrak heldu ziren, eta lehenik eta behin San Petri, eta frantsesez San Pierre izena ezarri zuten, hau arrantzalen santu zaindarietako bat da, eta ondorioz Mhm. hortik dator hitza, baina Mikelon, aldi honekin, Mikelon hitza, nik galdetzen baizu Jose Mari gaur egun Realaren aldagelan nori deitzen dioten Mikelon, nor aipatuko zenuke. Berkatu, moztu egin zait, no, galdetzen bai dizut, eta hor, moztu, Bai, ezketa txiki barkatu edukidet. ikusentzuleok, Errepikatu. badakizue batzuetan Jose Mari Kazakiztaneko Zuzeneko arazoak. probazioetan izkutatzen dela, baina nik galdetuko banizu adibidez, Realeko aldagelan nori deitzen dioten Mikelon, zuk nor aipatuko zenuke. Bai, argi eta garbi, ez da Arsen Zakarian izango, Ez. Mikel Oyarzabal izango da. Esan behar dizut, kasu honetan ere, Mikelon izena Oyartzabalek ezarri zuela. Ez Realeko Bai. jokalari den Mikel Oyartzabalek, baizik eta Ziburun, Juanito, Ziburun jaiotako ez. Martin Oyarzabal Bai. arrantzaleak. Bera dirudienez, 16. mendean iritsi zen San Pierre uharteetara, eta lehen aldiz, berak aipatzen du Mikelon hitza. Beraz, Oyarzabalen erruz, Mikelon dugu. Hemen esan behar da, Martin izena daukala esan duzu. bai, gainera, Mikel Eta Oyarzabalen arrantzalea, semea, Mikel Oyarzabalen semeare Martin egia da. Oyarzabal da. Eta Ziurraski, arrantzalea zela. esango nuke bere omenez ezarri duela. Mikelek badaki Euskal Herriko historiaren inguruan asko eta asko, eta ziurraski bere seme den Mikel Oyarzabal, Ziburun jaiotako arrantzale lapurtarraren omenez egin du. Arrantzale, arrantzale lapurtarra, eta hegaztiaren izena ere Martin arrantzalea da, okeraz banago. Halaxe da, bai, bai. Agian berak emango zion izena, txoriari, euskalo, euskalo. Aipatu dugun moduan, eta zuk esan duzu, ez? San Pierre eta Mikeloneko bandera horretan hiru bandera nagusi agertzen direla, alde batetik ikurrina genuke, bestetik Bretainiako bandera eta azkenik Normandiako bandera. Gehien bat gaur egungo biztanle gehienak, jatorri horitakoak direlako. Ez haiek, baizik eta haien arbasoak, ez? Baina, futbolari dagokionez, eta goazen berriz ere Frantziako kopara, aipatu behar dena da, San Pierre eta Mikelon uhartean hiru talde daudela. Hiru Mhm. talde osatzen dute liga, alde batetik Ilien Amateur izeneko taldeak, bestetik Mikelones izeneko taldea, eta hirugarrena San Piergas taldea. Eta azken hauek jokatu dute aurten ere Frantziako kopa. Kasu honetan irailaren 13an jokatu zuten, Arsak Lepian Medok taldearen aurka, eta pentsa, San Pierre eta Mikelon uhartetatik Atlantiko guztia zeharkatu zuten, eta Frantzian jokatu zuten partida hori irailaren 13an. Bi eta bat galdu zuten, beraz esperientzi polita eta Atlantikoa bi aldiz gurutzatu behar izan zuten, joanekoan eta etorrikoan, baina galdu egin zuten. Eta hau ohitura bat da, San Pierre eta Mikeloneko talde guztiek Frantziako kopako lehen kanporak eta guztietan galdu egin baitute. Beraz, bueno, esan dezakegu ez zela ezusteko handi bat izan.
Ligari dagokionez, esan bezala, hiru talde dira, eta ekaina eta irailaren artean soilik jokatzen da liga, eguraldi kontuengatik. Gainontzeko urtaroetan, hotz gehiegi egiten duelako, eta gainera gehien bat izotz hokeia jokatzen da San Pierre eta Mikelon uharteetan. Baina, pixka bat bertako taldeen historia eta bar begiratzen hasi naiz, eta dirudienez, horietako baten jatorria, AS Mikelones izeneko taldea, 1959 urtean sortu zen, eta sortzailearen izena Gaetan Detxeberri dugu. Ba, Beraz, hor ere Euskaldun jatorriko pertsona batek sortu zuen Mikelon uhartean dagoen futbol talde bakarra. Eta ligaz gain, ara, barkatu. Udazkeneko birusak, badakizu. ligaz gain, esan behar dena da San Pedro eta Mikelon, edo San Pierre eta Mikelun, nahi duzun bezala, euskaraz, frantsesez, gaztelaniaz izen desberdina dute, selekzio bezala ere jokatu izan dutela. Birritan, Ba. kasu honetan lehen partidua 2010 urtean jokatu zuten. Zu galdetzen badidazu pertsonalki ea emaitza ona ala txarra izan zen, nik zintzotasun osoz esan behar Aurkaria dizut. zein izan zen? 2010 urtean Reunion uhartearen aurka jokatu zuten, lehen aldiz. Esango nuke reunionek irabazi zuela. Halaxe da, haiek ere Bai. bildu ziren, eta 11 eta huts gaiendu ziren Ostras. San Pierre eta Mikelonen aurka. Beraz, lehen partida estrainak hori nahiko gogorra izan zen, Bai. baina bi urte beranduago ere selekzioak beste partida bat jokatu zuen, kasu honetan Kaledonia Berriaren aurka. Ea, asmatzen duzun emaitza. Kaledonia Berria gaur egun selekzio propio daukan taldea, mundiala jokatzeko aukerekin dabil oraindik eta ez dakit, ez dut uste selekzio indartsua denik, baina San Pierre eta Mikel hori baino gehiago izango zen, venga, 7 eta gutxi izango dut. Kaledonia Berrian alde. Nahiko motz geratu zara. Kasu honetan, San Pierre eta Mikelonek gol bat egiteko aukera izan zuten, baina Kaledonia Berriak 16 egin zituen. Ostra. Beraz, bi partida hauek aurkitu ditut, bietan emaitzak onenak ez dira izan, baina historikoak behintzat bai, eta egia esan behar dena da, gaur egun oraindik ere San Pierre eta Mikelon uharteek euskal kultura eta ohiturak nabarmen mantentzen dituztela, eta horren erakusle da, urtero abuztuan euskal aste bat antolatzen dutela, eta San Pierre hiriaren eta herriaren erdialdean, besteak beste frontoi bat aurki dezakegu, zazpiak bat frontoi bat, ondoan Hori. euskal etxe bat ere aurki dezakegu, baina gehien gustatu zaitena da Google Maps bitartez pixka bat ibili naiz bertako negozioak, tabernak eta abar begiratzen, eta horietako batean Txetxo taberna aurkitu dut. Txez, nolabait frantsesez, etxe antzeko termino bat litzateke, eta esan bezala, Txetxo da, kasu honetan jabea. Eta iruzkinetako batean, hauxe da topatu dudana, euskeraz irakurriko dut. Taberna txiki bikaina eta atsegina. Txetxok eta bere semeak zuzentzen dute. Gusto handiko dekorazioa eta argiztapena, oso jatorra, eta orain dator garrantzitsuena. Frantsesez, gaztelaniaz, eta euskaraz hitz egiten du. Bere semeak ingelesez hitz egiten du. Beraz, hementxe, Txetxoren tabernan, gaur egun, oraindik ere euskaraz mintzatzen da, eta ikusi duenaren arabera, tabernako atean, Txetxo izena jarrita dauka, eta baita ere launburu bat. Beraz, akaso Donostian, kafesne bat eskatzea gaur egun ikaragarri zaila izango da, eta ez zaituzte euskeraz hartatuko, baina aldiz, Atlantikoaren beste aldean, San Pierre eta Mikelon uharteko Txetxoren taberna honetan, oraindik ere euskeraz tratua jasotzeko aukera dakazu. Beraz, ez dakit bertara joateko aukerarik edukiko dugun, Atlantiko guztia zeharkatzea, ez baita hauntzaren gauerdiko ez dula, Bueno,
Gauza okerregoak baina egin dituzu goizeko zazpiretan zuk ere bai. halaxe da. Eta nire aldetik, Kopako eta Frantziako errepasoa amaituta, nahi baduzu, berriz ere itzuliko gara Euskal Herri aldera, penintxula aldera, eta ba, Kopak utzitako emaitzak eta izango ditugun partiduak ere errepasa ditzakegu. Bai, esan beharra daukat azken datu bezala, bueno, txetxoko jabea noski gonbidatuta dago batean podcastera, ezta? Bai, bai, bai. Eta ez, esan beharraka, norbaitek mapan kokatzen ez badu edo San Pedro eta Mikeloi, ba, bertan dagola, Kanadari txatxita dagoen irla bada, eta batez ere Ternuako irlaren ondoan. Ternua bakigo garai batean Euskal Arrantzaleak bertara joaten zirela, arrantzara eta delakoak, historia handia dauka Ternuako irlak Euskal Herriarekin, eta beraz, eta San Pedro eta Mikeloi hortxe bertan dago, eta bertan horregatik ukiko dituen Euskal historia guztiak. Bai, aipatzea ahaztu zait, nik beti pentsatu izan dut bereziki Ternua aldera balea arrantzazera soilik joaten zirela, baina dirudinez San Pierre eta Mikel Onu artetara bereziki bakaiu arrantzan joaten omen ziren, hortze, Oiartzabala eta Ah, bira. konpainia. Ondo jakitea, eta gero bat txetxoren taberna hartzen zuten amaiketakoa. Halaxe da. Eta bukatzeko esan behar da, Baionari urrengo fasean, Orleans taldearen kontatuko zokatu zaio, Orleans, Paris hegoaldetik dagoen hiri bat, 130 kilometro gutxi gara bera, eta nazional bat mailan dago, hirugarren postuan oraintxe bertan Baiona baino talde sendoagoa beraz, baina ea sorpresa ematea lortzen duten. Maila bat gorago, baina bueno, badiu kopa lehiaketa desberdina dela, txapelketa desberdina, eta zortzorik onena, badiu Baionako taldeari ere. Hala da. Eta gero, Espainiako kopari buruz, esan aurreko astean komentatu genituen norgehiagokak, Errealak ja atzo jokatu zuen, 3-3 irabazi zuen Galizian, Negreira taldearen kontra, Bartzelonaren kontra, batzuen urtetan. Erregionaldeko taldea, 3. maila baino berago dagoen talde bat, Errealak erregioazioa zuen partido bat, azkenean 3-3, emaitza motzegia kaso, lehenengo zatia nahiko eskaxa egin ostean, 3-1, bigarren zatian, ez dakit Sergio Kerri eta egingo zien aldagela, baina espabilatu zuen Realak, azkenean 3-3, gehiago ezazitezke, baina 3-3, eta lanak eginda, eta urrengo rondara. Talde txirurina esan beharra dago, Realak duela 10 minutu jarri duela albiztoa, Jon Baldak Anoetako jokariak, Anoeta herria esan nahi dut, Anjaiotako jokariak berritu egin duela kontratua 2028 arte, beraz berri hona Realarentzat, esperantza handia baitago ezkerregaleko jokalarian. Bai, nahiko berri onak, azkenean baldarra ez bada, beti da berri ona horrelako jokalari bat izatea taldean, eta kopako partiden inguruan, nik badut aipatu nahiko nukeen gauza txiki bat, okerrez banago eta zuzendu okerrari banaiz, gaur edo bihar jokatzen dute Getxok eta Alabesek, ezta? Bai, Getxo eta Alabesen artekoa bihar da, gaur San Jordik eta Osasuna jokatuko dute, aurrekoan esan nuen San Jordi Katalunian zera, barkatu, herrialde katalanak baitan, ordu bete Bai. baino pixkat gutxiagoan, eta zer esan behar nuen, Osasunari buruz, aztu egin zait, batean. Bai, hori, esate zuten aurten pixka bat zozketea modua eta pixkat gertutasun geografikoa gatik egingo zutela, Osasuna, hori, Mallorcara. Bai, bueno, badakigu federazioak gauza nahiko arraroak egiten dituela, eta nik aipatu nahiko nuke federazioak egin duen beste txorakeri horitako bat, ez? Berdegunaren asuntoa eta, ez? Bai, horixe beraz. Bai, badakit. Ustez Bai, badakit, komentatu behar zu, baina bai, esan lasai. Bota, zuk lasai. Ez, niri iritsi zaitena da, hori, getxok orozko mailako taldeak, eta bere herriko beste taldea, talde handia Arenas de Getxo, lehenengo erref mailan dagoela, kopako garaia bere garaian. Bueno, Arenas de Getxok lehenengo erref mailan araudia dela eta ezin du jokatu... Getxoko ondarra, izango da. Bai, ezin du bere zelaian jokatu, belar artifizialeko zelaia delako, eta kasu berdina pasazaio Katalunia aldean Europa taldeari, Bartzelonako taldeari, orduan beste zelai batean jokatuko dute, orduan Arenasek
Getxo, Ohorezko mailako taldeko regionalen taldean jokatuko du bigarren itzulia, Bai. lehenengo ref mailan, belar Fadura, natural, zelaian. hori da, belar naturala daukalako, Mhm. eta kopan ze gertatzen da, Getxo Kalabesen kontra jokatu behar duela etxean, ba, belarra eta bai, baina zelaia zarra da, eta telebistan emateko partidua eta azpiegiturei dagokienez ez dago baimenduta bertan jokatzea ez dagoelako prest zelaia partidua telebistan ikusi ahal izateko, zelai Mhm. artifizialean, kuriosoa, talde handiak txikiranen jokatuko ditu liga partidok, eta talde txikiak handiaren zelaian kopa partidua, bakoitzak, etxe aldaketa egingo dute. Halaxe da, eta aipatu duzu moduan, bi txapelketak, okerrez banago, Espainiako Futbol Federazioak antolatzen ditu. Eta ondoren, Europako txapelketetan eta txapeldunen ligan ere ikusi izan ditu taldeak, bereziki Europa ekialdeko taldeak, soropi artifizialean jokatzen, inolako arazorik gabe, baina ondoren Espainiako Federazioak, lehen federazio mailan jokatzeko, ez, ondo ikusten, horrelako zelai artifizial batean jokatzea. Bueno, hemen ere gora berak, baina badakit Europaren kasuan, ni hemen Bartzelonan bizi naiz, eta Europaren kasuan Grazia auzoarentzat taldea oso talde garrantzitsua da, eta pertsona asko mugitzen dira edo joaten dira partiduak ikustera, bi astetik behin, eta haientzat zelaia auzoan bertan mantentzea ikaragarri garrantzitsua da. Eta nou barrizera joatera, hemen ni bizi naizen auzora etortzea, partiduak jokatzeko hemengo zelaia naturala delako, haientzat ikaragarrizko desastrea izango litzateke, azken finean, masa sozial guztia grazian duelako. Beraz, ez dakit zehazki eguneko egunean hemen jokatu beharko duten, badakit taldea borrokan dabilela, grazian jokatzen jarraitzeko, baina ikusiko dugu, nola amaitzen den hau guztia, baita ere, arenas taldearekin. Bai, uler dezaket lehenengo ref mailan agian, eskatzea, ez, pixka bat, exigentzia maila handiago egotea, ze azkenean Hmm. Espainiako hirugarren kategoria da, maila ona eta baina gero kopan horrelako zentzuga keriak esango egotea, ez da oso ondo ulertzen, baina bueno, Espainiako Federazioaren kontuak. Eta hori esaten ari dena, partidoiez gain, hori osasunak gaur zazpieta jokatuko du Mallorcan, eta gero ja zortziretan e, Naksaran jokatuko du Eibarrek, Errioxan, Arenas de Getxok, kanpoan Los Pajaritosen Numantziaren kontra, ea gero irabaziz gero, ea nun jokatzen duen etxean edo kanpoan jokatzen badu urrengo ronda, zelaia elkarbanatu beharko du Getxorekin, Getxok alabesi irabaziz gero, ez detela uste lortuko duenik, baina Euskalo. Gero Portugaletek ere gaur jokatuko du, Valladoliden kontra etxean, eta aipatu dugun derbia, Alabes eta Getxoren artean, bihar izango da. Eta horiek dira Euskal taldeen partiduak erregekopan, Atleti urtarrian sartuko baita, gogoratzen dugunez, Arabiako Superkopa jokatu behar duelako. Mhm. Bueno, errepaso honekin bukatu dezakegu ondo badituzu kopako atala, eta gaur gainera atal berri batekin gatoz, sekzio berri bat, egia ala gezurra. Ondo ezagutzen dut galdera hau. Izan ere, galdera berari erantzuna behin baino gehiagotan eman dizut. Hori gezurra da. Aurrekoa bezain argi esango dizut hau ere. Hori gezurra da. Hortxe entzun dugu Urkullu, haren ustez nik botatako historia guztiak gezurra dira, baina atala hasi aurretik azaldu beharko dugu zertan datzan, ez? Zer egingo dugun. Esan behar daukat ere, Urkullurekin ere nintzake joango txetxoren tabernara, ez? Trago batzuk hartzea, ez dirudi munduko pertsona divertigarriena. Ez, baina nik esan nuke ezusteko bat ere eman dezakela, eh? Txetxoren txokoan pertsona bat baino gehiago oso lasai sartu da, eta aldiz guztiz aldatuta irten dira bertatik. Beraz, nor daki. Bai, sekziari pauso eman horretik. Men lehiote bilatzen naiz, arratsaldeko 6ak eta 20 bertan, ia iluna.
Ze iritzi daukazu? Ordu aldaketa honi buruz? Ni beti kontran, egia esan. Bai, egia esan, ez dakit, ordu aldaketa arraroa da, eta gainera bai. Ni goiz arratsaleko segitan ilupetan egoteari eta ez diot inungo, ez da bat ere ona, tristea da, eta ni ere nago, Hala nago ere, ados, egia da, aurrekoan komentatzen egon ziren ordu aldaketa bat usteko, pentsatzen ari direla, eta ustekotan hau utziko luketela, mesez, ez da dila egia, ezan, bestela, ez dakit, ze izango den gutaz. esan duzu ez zaudela ados, baina esango nuke oso ohituta zaudela. Zu gautxori bat zara, eta iluntasunean etxean bezala mugitzen zara. Ba, baina gero egunak luzeagoa izatea eta gustatzen zaigu eta hori. Eta bueno, eta komentatu behar nizuna, ja orain sekzioekin sartuko gara, baina gurreko ikusi dut kuriosidade bat. Bueno, kuriosidade asko ni tipu kuriosoa naizen ez eta gauza asko pasatzen gaur bezalako egun batean, 29 urriak 29an, adibidez Joseph Goebbels tekina jaio zela, baina hori ez dago inporta. Edota ere gaur bezalako egun batez 1933an, urriak 29an, Espainiako falangea sortu zela. Uf, Baina, bueno, hori ere ez dago interesatzen guri ezurra dira. Baina, esateran indoana, gaur kuriosia lehen irakurri dut, gaurko egun batez 2005an, Big Ben, Londreseko erloju famatua, gelditu da egon zen, 33 orduz, konponketa asuntuak zirela eta 22 urtetan mantenimendu lan luzeenak izan ziren. Ez dakitze izango zen hori Londreseko herrian entzat, baina Big Ben bezalako erloju bat geldi egotea, ez dakitze berriz ere, esaten dizun. berriz ere gertatu zin den gauza horietako bat, Ni pentsatzen dut egunerokotasunean badaudela behar ditu oinarrizko zerbitzu batzuk, eta esan Bai. nuke horietako bat Big Benen ordua dela. Kondairak esaten zuen, Big Benek funtzionatzen ez bazuen, Londreseko ordulari guztiak ez zutela funtzionatzen ez dut ustegia izango edik, baina hortxe datua, 2005 Enitzake harrituko. tean, 33 orduz, geldi egon zen, ez bairi gabe. Eta orain barkatu, txorakeri guztia bekin, sekzio berriari emango diogu sarrera, emango diozu, zertan datzan. Bai, urkullu ere dagoeneko lokartu da gure historiekin, baina gaurkoan lau historia edota lau kontu ekarri dizkizut, eta zuk asmatu beharko duzu kasu honetan Jose Mari, ea efemeride hauek edota historia hauek benetazkoak diren eta gertatu ziren, ala nik asmatuak diren. Ados? Kasu honetan noski, joko hau etxetik ere jolastu dezakete gure entzuleek, gainera mezu bat baino gehiago iritsi zaigu, bereziki kamioi gidari asko idatzi digute, esanez, Irun eta Bulgari artean bidaia asko egiten dituztela soropila entzuten, eta orain bidaiak asko erraztu zaizkiela, oso azkar pasatzen zaizkiela, beraz, zuek ere nola ez begiratu errepidea, baina jolastu gurekin. Lehen historiarekin hasiko naiz, ondo badituzu, Jose Mari. Bai. Ea, asmatzen duzun egia, ala gezurra den. Stefan Ruffier, Monaco edota Sanetien taldean ibilitako atezainak, txikia zenean Euskal Pilotan jokatzen zuen, eta bere aita Frantziako txapeldun ere izan da Euskal Pilotan behin baino gehiagotan. Eta Stefan Ruffier atezainak dioenez, 6-7 urte zituenean, bai Euskal Pilotan eta bai futbolean aritzen zen, eta erabaki bat hartu behar izan zuen, eta Euskal Pilota utzi, eta futbolean jarraitu zuen. Hau egia da, ana lanik asmatu dut. Stefan Ruffier atezain Baionarra, Saintetinen eta urte asko ibilita, eta bai, Frantziako futbolean ugari ondia. Ez dut uste Euskal selekzioarekin debuta egitea itxi zenik, bueno, baina sonatzen dit ez dela nengo historia entzuten duela futboli baten inguruan hau pelota, orduan gezurra dela esango dizut. Kasu honetan, ez duzu asmatu, Jose Mari, egia da. Esan duzu, bera Baionan jaiotakoa da, eta totfoot.com webgunean elkarrizketa bat izan zuen duela urte batzuk, eta berak hauxe dio. Baionakoa naiz, 6 urterekin hasi nintzen futbolean. Izan ere, hastapenean Euskal Pilotan jokatzen nuen. Aita hainbat aldiz izan da Frantziako txapeldun kirol horretan.
baina futbolak ere erakartzen ninduen. Beraz, egia da, Tira. eta nik ere nuen gogoan, bera aipatu duzun moduan, Baionarra da, 2011 urtean Euskal Selekzioaren deialdian izan zen, Venezuelaren aurkako partidan, baina Bertan izan nintzen. Monakok ez zion baimenik eman deialdian sartzeko. Beraz, Vale. azken unean deialetik at geratu zen, baina lehen historia hau, ba, egia da. Eta Vale. antzeko historia bat du Fernando Amorebieta. Bere aita ere pelotaria omen zen, bereziki estatu batuetan ibili zen jokatzen, baina ondoren estatu batuetan jokatu ondoren Venezuelara joan zenean jaio zen Fernando, baina, ba, esan bezala, bere aita ere pilotaria zen. Bai, historia honek ezaguna ditu zitzen ere Xabi Castillo Durangarrarekin, Realean ibilitakoa jokaria, gero Atletikera joan zen, esango nuke ere txikitan pelotari fina zela, eta hor ibili zela zalantzan, bat edo beste, azkenean futbolean jokatzen jarretu zuela. Mhm. Ez Ba, dakit bueno, egia da, baina hori daukat, oroimenean. lehen historiarekin, huts, bazen bigarrenarekin. Mila bederatziehun eta hirurogeita lauean, kasu honetan Stadium Gal zelaian, Real Union eta Sestao Riverren arteko partidu bat jokatzen ari ziren. Garai hartan hirugarren mailako partidu bat izan zen. Eta bigarren zatiko hogeita hamargarren minutuan, partida bertan bera geratu zen, partiduko baloi guztiak eh, ondoko Bidasoako ibaian amaitu zutelako. Eta baloiek ez zegoenez, ba, epaileak bertan bera utzi zuen partidua. Hau, egia da, ala gezurra da. 1974 urtea. 74ean. Mhm. Ostras. Irunen edo zer pasa daiteke, hori badakit, baina orain bai gezurra dela esango dut. Gezurra dela esan duzu, eta asmatu duzu honetan. Asmatu duzu. Gezurra da, baina benetan gertatu zen. Ez kasu honetan Estadion Galen, ez Irunen eta ez Euskal Herrian, baina 2017 urtean Rumaniako futbol partida bat bertan bera utzi zuten. Partidako baloi guztiek inguruko ibai batean amaitu zutelako. Neurketa Bistriba Bostreni eta Banatorul Dorna Kandreni Lor taldeen artean izan zen, Errumaniako bosgarren mailan, eta dirudienez, ba, futbol zelaia Bristiba ibaitik oso gertu zegoenez, baloi guztiek ibaian amaitu zuten, eta partidua bertan bera geratu zen. Pentsa beraz, zenolako jokalari puskak zituzten bi talde hauek. Bueno, atzelariak, garai hortako erromaniar atzelariak, bakizu, komplikaziorik gabe, baloia kanpora, eta zelaia, getxorrenak esaten dugu, azpiegiturak ez ditula egokienak, zelai horrek ez dut ikusi, baina zer esanik ez, nolako izango zituen. Honetan asmatu duzu, beraz, bat bai bestea ez, goazin hirugarrenarekin. 1978 urteko neguan, Eibarrek entrenamendua zuen goizean Ipuruako zelaian, baina dirudienez egun hartan ikaragarrizko elurtea izan zen Euskal Herri osoan, baina baita ere Eibarren, eta entrenamendura joan zirenean eta zelaira atera, ba, ikusi zuten Ipurua ez zegoela entrenatzeko moduan, eta momentu hartan Txomin Aranburu izeneko jokalariak, txiki ez izena zuen jokalariak, berak esan zuen usartzan bizi zela, eta bertan baserri bat, edo, bueno, etxe bat zuela, eta berak esan zuen, nire baserriko zelai txikia hobeto dago, han soropiak ez du izotzik hartu. Eta dirudienez, ba, Ibarreko talde osoa, Ipuruatik joan, eta bere baserriko zelaian entrenatzen hasi zen. Hau, egia da, ala gezurra. Bat pertsona dauden txiki ez izenarekin, jendea ez da bat ere Bai. originala, baina... ez dakit. Egia dela esango dut, zerratik ez? Euskal, bai. Jungo, zarrokeria guztiarekin hori botako zuen, eta bai, egia dela esango dut. Ba, kasu honetan, gezurra da. Gezurra da. Nik asmatu dut historia hau, eta Iruneko kasuan Errumanian historia bat zegoen antzekoa, elurtearen inguruan nik asmatu dut. Ez dut antzeko historiarik topatu, baizik eta nik asmatu dut zuzenean. Xapierre eta Mikel Oian akaso pasako zen. Hori da.
Txetxorekin batera, nor daki. Eta guazen, azken historiarekin. Momentuz bi huts, bat asmatu duzu. Eta hirugarren historia Kadizen gertatu zen. Mila bederatziehun eta laurogeita hamabian, Kadiz eta Atletik, Atletiken arteko partidu batean, Atletikeko jokalari bat bere atera hurbildu zen eta ateko poste batean txixa egiten hasi zen. Hau egia da, ala gezurra. Edo zer izan daiteke, baina lasai asko pasa daiteke, beraz, egia dela esango dut. Ba, bai, egia da, bai, bai. Gainera oso ondo dokumentaturik dago 101 anécdotas rojiblancas bilduman, Atletiken webgunean oso ondo adierazten dute. Eta hemen txirakurriko dizut bertan dagoen informazioa. Hasteko titularra edo lerroburua asko gustatu zait. Txiza egiten soropilean. Haiek ere dagoeneko soropilean hitza erabiltzen zuten gure podcasta martxan jarri aurretik. Eta mentxe irakurriko dizut gertatu zena. David Villabona Atletikeko erdilariari zigor ekonomikoa ezarri zion klubak. Mila bederatziehun eta laurogeita hamabiko maiatzaren 24an, Ramon de Carranza futbol zelaian, Kadiz taldearen aurka, lehoiek jokatu zuten partidan, txiza egiteagatik. Bigarren zatiko 5. minutuan, Villabona eszentrei etxeko atezainak defendatutako zutoinetako batera hurbildu zen, eta birritan pentsatu gabe, txiza egiten hasi zen jokalariaren eta ikusleen harriduraren aurrean. Jesus Aranguren entrenatzaile zuri-gorriak azaldu zuenez, txiza egiteko gogoa izan zuen eta bi aldiz pentsatu gabe ate ondoan egin zuen. Pentsatu izan balu ez lukeen egingo. Hala ere, jokalariaren ekintza errugabetu beharrean, klubak Villabona zigortzearen alde agertu zen Atletikeko entrenatzailea. Bueno, esan beharra dago futbol zelaia ez dela, pixeiteko leku egokiena kaso ez da, eta partio baten erdian gutxiago. Ez, baina zuk duzun esperientziarekin ziur izan duzula, ez? Antzeko momenturen bat edo eta urgentzia momenturen bat, baina zuk behintzat aguantatu duzu. Ez duzu horrelakorik egin Gipuzkoako soropiletan. Ez, edo ez behintzat, partida baten entrenamendu baten erdian. Gero beste orduetan egin ditudan gauzak, ez ditut gaur plazaratuko. Hementxe, gaurko sekzioa, egiala gezurra, zuek ere utzi iruzkinetan ea baten bat asmatu duzuen, ea sekzio berria atala gustatu zaizuen, eta proposamanik ere baduzuen, nola ez, kontaktatu gurekin eta bidali zuen historiak ere. Hala da. Eta hori, ja bukatzen ari gara, ezta? Bai. Zerbait esateko balin badokazu. Nik kontutxo azkar bat komentatu nahi dut, aurreko astean komentatu genuen la Raiok jaken kontra jokatu zuela Europa Ligan, ez konferentzia ligan barkatu, Suediako taldea, eta esan nuen gero, gero hitz egingo dugu berriro Suedia eruz, ez genuen ezer komentatu, eta azkar batean komentatu nahi dizut, aurreko astean amaitu baitzen Suediako liga, ze badakizu horri parraldeko ligak eta nego bukaeran hasi eta baina udazken hasieran bukatzen direla, eguraldia dela eta bar, eta Mialbi taldeak irabazi zuen lehenengo aldiz, eta zergatik da kurioso hau, lehenengo aldiz irazten duzelako liga, no eski, baina 1500 pertsonako herri bat delako, arrantzale herri bat, kostalden dagoen arrantzale herri bat, edo marinel herri bat. Ezakitau bazenekien. Bai, zerbait irakurri dut, baina pixka bat Leicesterrek bere garaian Premier Leaguean egindakoarekin alderatzen badugu, argi dago Premier Leagueko maila beste gauza bat dela, baina esango nuke inoiz ez dudala entzun horrelako liga batean, gainera Suediako liga nahiko liga txukuna da, 1500 biztanlerekin liga bat irabaztea, benetan ikaragarria iruditzen zaitez, abaltzisketak liga bat irabaziko balu bezala. Hala da, esan beharra dago ere, zelaian 7500 pertsona sortzen direla, eta herria ez, eskualde guztiko jendea joaten dela partidak ikustera, beraz, zalegoa, ze handiagoa da, baina ere, oso herri txikia da, eskualde txikia, eta hori, bertan, entrenorea Andres Torstensson, barkatu nire suediarra, baina, izan da,
Duela urte duela ez asko postaria zen, Ara, bai, eta hori, kuriosia ez, hori 1989 urtean sortutako taldea da, talde beraz, ja urte asko dituen taldea, baina hori, 2014ean okerrez bana jaitsi zen azken aldiz bigarren mailara, 2016an zorian egon zen laugarren mailara jaisteko ere, bai, imaginatu, azkenan salbatu zen, eta pixkanaka itzuli zen lehenengo mailara, 2020an okerrez banago, eta hortikan bueltan, orain, kuriosia ez hori, liga irabazi du, eta datu bezala, hor dago, 1500 pertsonako herri biztanleko herri bat, datorren urtean txapeldunago ligako aurreko fasetan jokatuko du, Euskalo agian, Euskal talde baten kontra, Euskalo zer, baina, bueno, bere bintzat hortxea daukago helmuga berri bat, leku berri bat, eta datu bezala, Euskal talde batean jokatutako talde batek, jokari batek jokatu zuenan, ez dakit esateko gaitzeran, ara. zein izan daitekeen, Errepikatu, Euskal talde batean ibilitako jokalari bat. jokari batek jokatu zuen Mialbi taldean, ez jokatu zuen, erretiratuta dago, zuen. erretiratu zen 2014 urtean, 10 okerrez banago, 14ean erretiratu zen, ja talde gabe zegoela, eta 83tik 87ra Mialbin jokatu zuen, eta 2008tik 2010era ere bai. Pista txiki bat eskatuko dizut, Suediarra altzen dera? Suediarra zen, hala da, Suediarra zen, da. Ez Da, ezagun. orain bizirik. Bizirik alailik, Bizirik dago. bizirik. Bizirik bai, Ados. futbol maila berea ez dakit horrena izango zen, baina bai. Eta 3 aldiz izan zen 89 eta 2000 eta bigarren urtean internazional suediarekin dago zen, ere bai. Belgika eta Herberetan jokatu zen Eurokopa. Euskal talde batean egondako Suediarra ziurraski atletiken ez zuen jokatu. Esango izun nahi badezu bere palmaresa, Suediako liga bat daukal 88an, baina Estokolmoko aikarekin, urte beranduago ere kopa bat, talde berdinarekin, gero 2004an liga irazi zuen Malmorekin, eta bigarren maila bat lortu zuen Mialbirekin 2009an. Beraz, hori, Mialbin esan dizuten bezala, 87tik egon zen, eta 2008tik 2010era. Euskal talde honetan, 10 partida bakarrik jokatu zituen 2000-2001 denboraldian. Galdutan, abel, bizu, Jose Mari, zuetani belaunaldi bereko semeak gara, baina garai hartan oraindik oso gaztea sekulako nintzen. errinozeroa, metro bat eta 87 zentimetrorekin. Ez, galdutan, abel. Galduta zabiltza. Bai. Esaten badizut ere, fitxajea Javier Clementek egin zuela, edo zer espero daiteke. Ara, Realean jokatu zuen beraz. Realean jokatu zuen, eta atezaina zen Matias Asper. Matias Asper. Asper rindan egonena. Errealean 10 partida jokatu zituen bakarrik, garaiko 600 milioi pesta kostatu zituen, 3,6 milioi euro, beraz fitxaketa garestia, Clementeren txorakeri bat, gero maila ez baitzuen eman, nien ez gogoratzen bere partioetaz, baina gogoratzen jendeak ez duela inungo horitzapen honik, beregan, eta hoxe, Mialbiren kuriosidade kontatuta, esan behar da, bertan hasi zela Asper jokatzen, eta bertan ere erretiratu zera, edo bere azken taldetako bat, Mialbi izan zen berriro ere, 2010ean. Bikaina. Enuen gogoan egia esan. Oraintxe aipatu duzunean eta bilatu dut, Asperrean ondik nora ibilia zen, eta orain bai irudia ikusita pixka bat gogoratu naiz, baina ez, enuen asmatzen. Eta horixe amaitzeko nahi badezu datozen asteburuko ligako partioak errepasatuko ditugu, eta datorren arte. Hori da. Esan bezala, larun batean, lehen aipatu dugun bezala, Euskal Derbia dago anoetan, 6:30etan, Reala eta Atletiken artean, bi oso dinamika honean zabiltzan bitalde, beraz partia polita izango dela nik uste, hitz egingo dugu horrengo astean, eta gero ikandean, Elabok eta Launetan Mendizorrotzan Alabesek bolada itzalean datorren espainol baten kontra jokatuko du. Bai. Espainol orain ligan laugarrena da, okerrez banago. Fin dabiltza, bai. Eta astelenetan, gizute esaten duela, sekulako partio bat jarriko eta astelenetan, jendeak telebistantik ikus dezan. Eta Oviedo Osasuna bat jarri dugu. Partidu garrantzitsua da, Osasunarentzat. Oviedo katzo kale Ourensen kontra galdu egin zuen kopan, ez da Bilbat ere fin.
Eta bigarren mailako partiok lehen aipatu ditugu, Eibarrek Almeriara egingo duela bidaia larun batean, gaueko 9 oso partido zaila, eta Sansek ere oso partido zaila, lideraren etxean, baina ez larun batean, Sansek ez du larun batean jokatuko. Sansek ostiralean egia da 8:30, Sardinieron jokatuko du. Racingen kontra, oso partido zaila, baina etxetikan lehenengo puntuak ateratzeko gai diren, bai Sanse eta bai Eibar. Bai, gaur bakailu arrantza aipatu dugu, baina Sansekoak ere sardinari bat arrantzatzeko gai diren. Racingen aurka. Eta hori, Nazional B mailan Ipar Euskal Herrian Baionak Dinan Lejon taldearen kontra jokatuko du. Jetxiera postuetatik 2 puntura dagoen talde bat. Irabazi beharreko partida, beraz. Bai, ez da partida errexia izango ziur. Baina ikusi beharko dugu, ea bolada honean jarraitzen duten Baionakoak, 6. postuan dira, baina La Roche liderra 2 puntura besterik ez daukate. Beraz, ea bolada mantetzen duten. Eta nire aldetik horixe. Bai, eta hori, Nazional 3. mailan Angeluko Genets taldeak ere larun batean jokatuko du. Pauren bigarren taldearen aurka. Pau oso ondo dabil, kasu honetan ere 4. 11 punturekin, baina gogora ezagun Angeluko taldea bigarren postuan dela 12rekin, beraz goiko postuetan dauden 2 taldeen arteko partido izango da, baina etxean jokatuta Angeluko taldea favorito dela esango nuke. Honekin amaituko dugu, asteburu honetan ez, urrengoan Euskal Selekzioaren partida izango du San Mamesen, Palestinaren aurka. Beraz, datorren saioare pixka bat aprobetxatuko dugu, ez? Hitz egingo dugu nola ez derbiaren inguruan, ligaren inguruan, baina Euskal Selekzioaren inguruan ere hitz egingo dugu, datorren saioan. Bai, aspaldi jokatu gabe, gaine partida berezia, Euskal Selekzioa itzutzen delako, baina baita ere Palestina bezalako herri baten kontra jokatuko duelako. Beraz, bai alde batetik eta bai bestetik, beraz, horren inguruan luze eta zabalitza egingo dugu. Eta besterik gabe, aste ona pasa eta besarka bat denei. Eskerrik asko, Jose Mari, berriz ere eta beti bezala plazerra izan da, beraz, eskerrik asko ona iritsi zareten guztioi, eta datorren astera arte, ondo izan. Hori da, eta beti esaten den bezala, ongi esanak gogoan hartu eta gaizki esanak barkatu, ezta? Besarka handi bat guztiei, ondo izan. Agur, agur. Baloiaren atzetik doaz 22, jokaldi bikainak da 11 opari. Futbolaren munduan kontu zaru gari, ez gara jarda ezagun bertan jokalari.